Gernika Lumoko udalak bat egin du Beas Bizkaiko Foru Aldundiaren sozietate publikoak abiarazitako biok erronka proiektuarekin, Albakora eta Pebasarekin batera arrantza jasangarrian munduko erreferentzia diren Bermeoko atun enpresekin. Nazioartean negoziazio volumen handiena duen lehen gaietako bat da atuna, teorikoki haren harrapaketa munduko jarduerarik legislatuen, kontrolatuen eta gardenetakoen artean dago. Horrek ez du eragozten sistematikoki egoera irregularrak gertatzea. Albakora eta Pebasa enpresek arrantza arduratsuaren aldeko apustua egiten dute udalaren hitzetan. Biok plataformaren bidez, biek berrikuntza irekiko erronka bat plazaratu diete startup, ekintzaile, teknologia zentro eta unibertsitatei. Nola lagundu dezake eragiketa komertzialak digitalizatzeak kontsumitzailea babesten, atunaren baliokatean jasangarritasun eta legezkotasun estandarrak sistematikoki ez betetzetik, horixe da galdera. Horrekin batera, nola egiaztatu egindako arrantzaren legezkotasuna eta hori egiaztatzen duen prozesuaren segurtasuna, arrantza osatzen duten eragile guztiei informazioa eskuratzeko aukera ziurtatuz eta erraztuz. Berez, garrantzitsua den erronka honek badu beste osagai interesgarria. Bizkaiko orekan foru ekimenaren emaitza baita. Ekimen horrek Bizkaia lehiakorra eta lurraldeari dagokionez orekatua sustatu nahi du, toki garapeneko agentziekin lankidetzan garatuz. 2019an Bermeo Mundaka Sukarrieta eta Gernika Lumo aldeko agentziekin eta Busturialdeko trakzio enpresekin batera, Busturialdeko enpresa sarea sustatu eta sendotzeko proiektua jarri zen abian, Urdaibaiko patronatua batu zitzaion ostean. 2020ko lehen seiekoan itsasoko automobilgintzaren industriako eta zuraren sektoreko eskualdeko 8 enpresek, Albakora, Egoin, Mayer Group, LGK, Logistika, Pesquera Etxebastar, Pebasa, TDG, Clamping Solutions eta Varsila Iberika eskualdeko aukera ardatzak identifikatu zituzten. Horietatik abiatuta aurre egin beharreko erronkak zehazten ziren, horien artean bioken plazaratzen dira. Proposamenak abenduaren 11 baino lehen aurkeztu beharko dira 6etan, epe hori amaitu ondoren arretaz aztertuko dira. Aurreikuspenen arabera urtarrilaren 18tik 22 bitartean aurrez hautatutako taldeek banakako elkarrizketa izango dute online edo telefonoz euren proiektua zehazteko. Ondoren, finalistak erabakiko dira eta otsailaren 2 eta 3an Infactory Innovation tripa egingo dute. Albakora eta Pebasako talde teknikoekin batera lan egiteko aukera emango die elkar sortze tailer honen bitartez. Otsailaren 26an emango da argitara proiektu irabazlea. Hurrengo hilabeteetan 15.000 euroko proiektu pilotoa egingo da Albakora eta Pebasarekin batera.